Bigarren ingurabidea jada zabalik da. 17 kilometro dituen autobide honek Errenteria, Oiartzun, Astigarraga, Donostia, Hernani, Lasarte Oria eta Usurbilgo herriak gurutzatzen ditu, eta AP8an osatzen da. Bere irekitzeak, oraindaino Donostiako saihesbidetik ibili diren egunean 40.000 ibilgailu bereganatuko ditu. Egun handia da gaur Gipuzkoarrentzat. Egun handia, aspalditik genuen amets bat gaurkoan errealitate bihurtzen dela ikusteko aukera daukagudako. Behin eta berriro errepikatu dugun bezala, iraultza bat ezagutzera goaz. Iraultza bat abian jartzen da. Gure lurralde honen mugikortasunean iraultza bat izango dena. Agintari eta lanetan parte hartu duten enpresen ordezkariek hartu dute parte gaur bigarren ingurabidearen inaugurazio ofizialean. 4.000 pertsona aipatzen ziren lanean jardun dutela. 100 piko enpresa. Hainbat eta hainbat jende egunero obra honetan jardun duena. Eta denak elkarlanean sistema ongi engasatuko batean, eztabaidak egongo ziren, tentsioak egongo ziren, baina bistan da epeak bete egin direla eta obra ikuspegi orokorretik behintzat ongi joan dela, beraz hor lanak jardun duen jendeak oso modu egokian kolaborazio esparru batean. Eta ezin dugu ahaztu ez da ere, bai ikuspegi sozialetik eta baita ere ikuspegi politikotik, Gipuzkoan egon dela konsenso zabal bat errepidea horra ateratzeko momentuan, eta hori guretzako administrazio ikuspegitik ezinbestekoa dela. Bigarren ingurabideak lotuneak ditu AP8 autobidearekin Errenterian eta Aritzetan, Lasarten N1 errepidearekin eta Astigarragan Urumeako autobiarekin.